2007 amazazpiko, zizilaren hogeita iruan egindako eko bilkuraren akta irakurri informazioa bera baretzen. Aldeko botoak? Aldeko botoak, bueno, hau bat ez. Gian da, akatezaren dekretu behar barri. Bata, berroetan dekretua, lan arloko zailan errekutzea errekursua initxea berrota zazpi barra 2007 epaiaren kontra. Berrota barra eta dekretu bat da 2006ko laguaren irudiekoaren zara matazaren errolda honestea, berrota bita, fakturen obligazioin epaiketa onartzea. Berrota hilda askoitiko udalari itzultzea, bakioko udalari errakuntzaz egindako laureun euroko diruz arrera. Berrota lauta, fakturen obligazioin onartzea, berrota bota, hogeita zei euroko itzulketa egitea, berrota zei da geologia eta geoteknika larrea esel enpresiari zapitzuen kontratu txikea judikatzea, aizkan eraikinen kontuan dagoan eskundea finkatzeko obrak egin behar diala eta berrota zazki da irugaren esparra komunikoreko lizentzia egotea, izoskiak eta osokia saltzeko kiosko desmontalarria instalatu da egiten. Berrota sortzi da, bigarren esparra publikoera egiteko lizentzia egotea, izoskiak eta osokia saltzeko kiosko desmontalarria instalatu da egiten. Berrota zerbehatzi da lehenengo esparru publikoera egiteko lizentzia emotea esoskiak eta osokia esaltzeko kioskoa desmontagarri instalatu da egiten. Berrota mar da, espedientea batastea pertsona honei biztanleen udalen frontal bajen dureko. Berrota maika da, AFA enpresiari zerbitzuen kontratu txikia judikatzea. Berrota mabil da, nomina korrentzeko espena. Berrota mabil da, enaraseko kamioiak geroteko baimena. Berrota malau da, bakiku daren 2006ko ekitaldiko horreko duen ikidezioia honestea. Berrota malau da, esparrua batean dagoan eraikinaren jaue, komilare, obra lizentzia motea, eraikin horre patxaren barztatze, enartekekoari buruzko obra egiteko. Berrota mazik da, bakioko ostalaritza bokalen itxiera ortegia ordubi usatzea, martiaren lauan, moilakuntako aratuztea pediala eta berrota mazazpi da, probarekoan afari bat egiteko baimena, berrota mazortzik da huel batzeki, 2007ko zezilaren amabosteko autoaren barri emotea. Berrota mazazpi da, albo bide irubosazpiko guiteteari, 1,146 € zultzea, obra lizentzia aurkeztutako lanak egingo ez dira lako. 1,60 da, Bilosarrako santela jo, 2,64 urban sesioen arruinzazioaren jauein komunidari obra lizentzia emotea 1,1 da, fakturen obligazioen ordainketa onartzea 1,2 da, kontratazio mailak egindako proposamena onzak emotea eta ondorio zelbetia seguros enpresari eskatzea berrazko dokumentazioa egiteko berrota egiteko da, bakioko kirotaldea iruntzak emotea, udalaren futbol zelaiko gaztua dira eta 1,4 da, fakturen obligazioen kordartzea, 1,5 da, fakturen obligazioen kordainketa onartzea, 1,6 da, gure eskun da horren ekitaldi baterako soinu ekipoa eta jesarrekua piztea, 1,7 da, garbiketa kontraktu altartzeko bazpena, 1,8 da, lan arroko irugaren epaitegiaren zitazinora bertaratzea eta udala horrezkatzeko zer egin Bizkaiko Foru Aldundia emotea, 1,9 da, basarri bat barazkuteko obra lizentzia emotea, 1,10 da, San Jose egunean, ibilaldiaren arropa saltzeko udal baimena emotea, 1,11 da, Carrefour Expresseko jardueraren indarreko legezkotasuna egiaztatzeko hasitako kontrol prozedura amaitutzat emotea, 1,12 da, bakiok udaleko erantzituzun zizpideko ondare kalteetako ibilaldiaretako ibilaldiaretako duetako eta bizitzako asegurue poliziak kudeatzeko kontratu helbidea seguruz enpresariz lehitzea. Iru eta maizu da, 27 € eta 46 € itzulketa bat egitea. Iru eta malau da, 24 € palatxapelet egiteko baina baina emotea. Iru eta maizu da, fakturen obligazioen konartzea. Iru eta maizu da, martiaren 19an txorna bat egiteko baina emotea. Iru eta maizu da, 2016ko martiaren 19an txorna bat egiteko baina emotea. Iru eta maizu da, bakiok udala babes ofizialeko etxebitza bat erosteko dagoan lehentasunezko eskubidea ez eta egitea. Iruten behitzi da, bakiok udalak babes ofizialeko etxebizitza bat erosteko dagoan lehentasunezko eskubidea ez eta egitea. Garo gaita, Carmen de la Vega, Elmi Andreak egindako reklamazioa ez eztea. Laota bat da, bakiok udalak biterien dagoazan kainoia prestatzeko helmena. Laota bi da, lizentzia urbanistiko baten iraunitasun na adiozotea. Laota maio da, lizentzia urbanistiko baten iraunitasuna adiozotea. Laota malo da, laota lau da, bitxoaren konsesioaren usapen emotea. Eta laota
Bosga, Mieta, Kaleko, Leheneko, Zipatu, Ojabein, Komunidadeare, Ondak, Nintudak eta Bermatzeko, Ipintxako, Amar Bila, Eunda, Lau, Euro, eta Lau, Esentimo, Euro, Esentimo, Behin Betiko, Finantzea Itzultzea. Bale, horre aipatu bateko dekretuen artean, dekogu berrogi garren dekretua, bueno, dekretu hau sententzia bat da, orduen, bueno, dekretu hasta sententzia bat, sino rekurso bat jartzea, udala jaso deuen sententzia baten aldean. Bueno, dakizuen moduan, plenometan, itzegin dugun, askotan itzegin dugun moduan, gure etxea lokalean, egon diren bineskak, edo bi andreak, edo bueno, Itziarrek eta Maitek denuntzia bat jarri zeuren epaiketan, eta bueno, lehenengo sententzia Itziarrena uste odala, sententzia Itziarrena uste odala, eta, bueno, udala kondenatzen den, sententzia honek, 30.993 euroko dirua ordaintzera, eta jartzen dugu ebar, la suma de los salarios dejados a percibir desde pues, despido a tas berba egiten den, orden, despidoa epaiak dino, despidoa ekainaren 8an egon zela, orduan, ordutik eta sententzia horten arte, 46.99 euro eguneko, eta beste alde batetik, 1.300 euroko dirua ordaintzera. Bueno, hau da, sententzia honen aurrean, eta teknikoeko lan aurkatuta, rekursoa jarri da, orduan, guk ez dugu hori baino aipatuko momentuz, rekursoa jarri dara, eta gero ja, paia irmoa danean, pues, emon darko dugu, ba, bueno, gertatutakoaren azalpenak sakona. 46/2017 dekretua, hemendik, bueno, beste batzutan hitz egin dugun moduan, aitzganen narretxeuen lurrek, eta bueno, diru laguntza lortu gendun, udala diru laguntza lortu zeuen, Bizkaiko Foru Aldundiak emonda, jausitako lur hori berriro edo taluz hori estabilizatzeko lanak egiteko. Orduan, lehenengo pausua emon dugu, izan dela, bueno, bai, dekretuen bitartez emoten da, dela proiektu egiteko lanak esleitzea. Orden hori dugun enpresari aurrekontua eskatu jakien, eta txosten tekniko batek konklusioa izan da, geologia y geotecnia larrea esen enpresari lanak emotea. Proiektu egiteko lana esleitzea. Urrengo dekretua izango zen, 51/2017 dekretua. Bueno, dekretu honen bitartez egiten duguna da kontratu txiki bat enpresa bateri, arkitektura teknika ingeniería de la edificación enpresari kontratu txiki bat esleitzea, ba laster edifizio publikoetako suministro elektrikoa lehiaketa publikora atarako dugulako. Orduan, energiaren mundua oso komplikatua da, momentu honetan udala besteko teknikorik aditua danik energia kontuetan, orduan egin dana da kontratu txiki bat, eta esleitzen dako enpresa oneri, alde batetik potentzien daneko estudio bat egiteko, beste alde batetik lehiaketa ataratzeko pliegoak egiteko, eta beste alde batetik lehiaketa publikoaren, banaiz eta danok egongo garen, kontratazio mailan baloratzeko eskaintza ezberdinak, ba, bueno, tekniko aditu moduan, ba, berak informatuko dugu. Orduan, kontratua, 520 € gehibakoa da, eta bueno, urte betekoa maksimum izango da. Beste urrengo dekretua, 54. Dekretua izango litzike, dekretu honek likidazioan berri ematen den, orduan, likidazioan egiten duguna da, alde batetik diruzaintzako gerak likidoa onartzen da, eta beste alde batetik aurrekontuaren emaitza. Diruzaintzako gerak likidoaren inguruan, kuadro horretan ikusten den moduan, diruzaintzako gerak likidoa 3.849.715,78 eurokoa da, gero honeri ajuste batzuk egin dakoz, alde batetik zalantzasko kobrantzako saldoak enduta, eta beste alde batetik ukitutako finantziazioa duten gastuetarako erakinak enduta.
Orduen, gastu orokorretako gerakina izango litzike da remanentea 1.685.088,49 €, eta guk egin duguna da gerakin likido honetatik edo remanente honetatik kendu dutzeu balde batetik aspalditik Olabarri Gas dagoen zor bat ordaintzeko dirua gordetzeko, eta bestalde batetik lehen esan dudan sententzia, ba, lau sententzia egongo direo, orduan, bada espada, sententzia hori, udalaren kontrakoak badira, baina reservatzen dugu, gordetzen dugu bebai, diru kopuru bat, torri aldan horregi eure egiteko. Eta orduan, reservatzen da, alde batetik, indemnizazioena, zelan da, diferentzia salarialarena, eta beste alde batetik, seguridade sozialari reklamatu seguridade sozialari ordaindu beharreko dirua. Aurrekontuaren emaitzari dagokionez, ba bueno, beste magnitude bada, ta honek esaten dosuna da, ba urteko ingresoak gastuak kubrituteko beste izan diren ala ez, hori neurtzen da. Ordan bueno, ba aurrekontuaren emaitza doitua azkeneko numeroa da, eta da, 1.014.744,76 €. Beraz, likidazioa egiten bana da, dekretu bitartez onartzen da, eta gero etorriko da ja, plenoaren eskumena dan, kontu orokorra onartzea, baina hori ja, oza, 2016ko kontu orokorra onartzea, baina hori aurrera gozako da. Beste dekretu bat dakarguna, da seguroen adjudikazioa, ba bueno, seguroak bere lehiaketa publikora atara dira, orain arte ukido guzarituta kontratu desberdinak enpresa piloaga, sortan egin dana da, seguroak azdeko guzan kontratu guztiak multzokatu eta lehiaketara atara. Orduan, konkurso da, enpresa bakarra aukestu da, eta kontratazio mailaren oniritziagaz, eta baita informe teknikoen oniritziagaz, ba, esleitu dako Helvetia Seguroseri udaleko seguroen ardura batzea. Gero dekogu edifizio publikoetako garbitasun zerbitzuaren modifikazioa, hor, 2016an esleitu gendun kontratua, bi lotetan atara gendun, alde batetik lote bat aurreskola eta eskola, eta beste lote bat, ba, bestelako edifizio publikoa. Urte aurrera edo 2016 urtea aurrera joan dela, bueno, ba, azkenengo hilabeteetan, 2017an, behar izan barri batzu sortu dira, bigarren lokiteko edifizio bat. Alde batetik, Ibarreta orain erabili egiten da, itxasalde dantzataldea bertan dagoelako, eta beste alde batetik, musika eskola bertan dagoelako, aurreko kontratuak izan aurre ikusten, Ibarreta garbitzea, orduan, modifikazioaren bitartez egiten duguna da Ibarreta edifizioa bi egunez garbitu. Eta beste alde batetik, gure etxea bebai ikusi da gauza askotarako erabiltzen hasi dela, orduan, garbiketa behar izanak bebai handitu egin direla, orduan, ampliatu dugu egun bai. Orduan, egiten dugu modifikazioa eta bueno, presio barria, 26.017,71 € izango da. Urrengo dekretua da sententzia baten berri plenoari ematea. Ba, ez dakit zen bagarren dekretua zen, baina hor sententzia bat da, jartzen duguena, plenoari barri gombatak. Bala? 48/2017 garren dekretua. Ez da hor, pantailan. Bueno,
asuntua da. Zerbituak ikibar egizentzi bat, komunitzan hori Imanol Garaidi. Imanol Garaid txeko, bueno, egizentzi ja ez, Imanol Garaidi bat horroma bat, talun bat bota, pero horrek errurak hildu, eta horrek horrek hausak etxe ban, dugatze ban, patxi gutierrezen terrenu bat bat. Patxi gutierrezek eskatu eguan egizentzi bat eki basala horrek obra, eta, bueno, bat kreatu bizi da. Imanol Garaid izan jakon ereatzeko horrek hori horria, eta, bueno, gero, ba, izan jakon eskatzeko, izan jakon eskatu, edo, eta, bueno, ba, horre izan bila bat egon zan, hausitegita, joan honek patxi gutierrezek, eta azkanean lehenengo eta behin lehenengo sententzia internetu bila bat zibat. Ezak eban, zala, bueno, ez da baida bat, patxi lehenik, baina horren arteko ez da baida. Horri sententzien aurka patxik errekursua sartuan, eta beste duko epaitegi baten, eta epaitegi jarrakasoi mogutzen, eta esaten dau, sententzien ikintzen dau, horrek taluza bihar lehenko lez ipigi biharra. Hau da, lurrak lehenko lez ipigi bizela, eta hau da lehenko mogura. Bueno, sententzi jau dago. Gero, hau, gero, azkaren pasada, honek Imanolek eta presenta da horrekusu bat esaten, berari eixako la parte emon, justizio horretan, ba, interes moura aurkesteko. Hor, eixako la parte emon, da, eixako la notifika. Eskatze ban honek Imanolek, ba, atuazio guztizia, burrauko atuazio guztizia, tramite guztizia, ba, anulatzeko. Eskatu dutzen, usau gari, anulatzeko, eta, bueno, hor, prozesu bat zabatu zen, eta aitaritua presentaban eskrito bat, begira da, esaten, ba, zelan, ba, bueno, bere egunian, Imanoleri behatzi uneko epeen mundiakola, ba, juzgogon presentateko. Eta, ba, egitea da, aitaritua gautik, ela, hori horrez ja presentada juzgauan, eta juzgauan egin juzgauk egitarena da, ez da, anula, berak ego bat sententzia. Hau da, eta erdintxira, eta eskabili Imanolena batzera gautik. Eta, bueno, azkanean bat da, guan, hori da. Bale. Gero, dekretu honek, pantailan dan dekretu hori, bueno, ba, txita zeño zedula bat, ez dakizan esaten gara euskeraz. Jaso dugu, ba, barriro be guretxeako asuntoan, ba, diferentzia salarialaren ganeko epaiketa baten personatzeko. Orduan egiten dena da, ba, diputa zeñoari emoten dako... Diputa zeñoari emoteko hori agindua, Ayuntamiento de Interesa de Kinduiteko, eta ya dikuta zinioa ya esitatu dago prokuredo bilet abogatu da, eta, bueno, baina esako da, baina konfusioa. Eta, ez dugu dekretuetan egin dago esateko. Gero, okan dugu, hausure, eta duzutua da, bilet amazaztiko udalorre kontua horokorra, azikera batean onartu. Bueno, ba, 2017ko aurrekontua dakargu plenora, hainbat eztabaidatu dugu honen ganean, eta, bueno, bildo nagusi zenak edo azalduko dudaz, nahiz eta, bueno, pasan barikoan bere aukeraki dugu honetaz bertan egiteko herri bat zabalean. Lehenengo aldaketatxu bet, bueno, ez da aldaketa bat, baina inbertsinoak herritarren parte hartzera atara dire, eta herritarren parte hartzak egon dire 300.000 euro hor inbertsinoetarako aurre ikusita, gauza da herritarren parte hartzaren bitartez sartu diren lau puntuetatik, lau puntu, gero sartu behar zan bosgarrena, esala sartzen 300.000 euro horretan. Orduan egin dana da, kanpoan itxi, eta hor, sobratzen zan dirua, egoetan 19.000 euro, egin dana da, igon, kredito global izeneko partida batera, 0 eurotan egon dana, ba, bueno, ikusten badugu, inbertsinoren bat gehiago sartu albada, ba, diru hori inbertsinoetara sartzeko, edo dana danakora sartzeko.
Hau da, ez da aldaketa bat aurrekontuana, sino que proiektua esala ez osorik sartzen egin dara da, bueno. Ba, igual, urte bukaeran sartu leike, baina egiten duguna da, reservatu beste partida baten, diferentzia. Da, orain lotzen dire, 279.500 €tan, inbertsioana, eta hor, kreditu globalean 0 € egon dana, sartzen da, 219.500. Orduan gero, diru laguntza jaso ahala, edo obraren bat, merkea gurtetan bada, hori kesea, ba, bueno, urrengo proiektua, haber sartu genkeen, bai, hori eragin. Bale, aurrekontuaren lanean, esan, ingresoatan sartu dugu zela 1.086.700 €, eta gastuetan 1.695.598 €. Plenora dakargune, resumena da, ez da partidas partida aurrekontua ekarten, sino laburpena. Bueno, hor, ingresoari dagokizunez, izan, erabili dugun aurrekontua diseinatzeko, erabili dugun kriterioa, prudentziazko kriterioa izan dela, hau da, nahiz eta aurrekizileiken diru laguntza batzuk edo, bueno, ingreso handizagoak ukinan dugusan, egin duguna da, errealitatean, oza, benetan be, fijoak deko guzan ingresoak sartu, ba, hipotetiko hori sartu barik, ez baldintzatzeko gastuen gora behera. Bestalde batetik, gastueri dagokizunez, ba, bueno, hiru printzipizo nagusi oinarritu dugu aurrekontue, alde batetik, estabilidade presupuestarioa, honek esan gure duena da, gastuek izango direla ingresoa baino txikiza, edo gastuek beste horiela ingreso, ingresoa kondizionatuko eta grebez. Eta beste alde batetik, bigarren eje moduan edo bigarren printzipio moduan, jarri duguna da, zerbitzu publikoen berreskuratzea, gitzika, murriztuta egon diren zerbitzu publikoak handitzen joatea, eta beste alde batetik, urte hauetan identifikatu dugusan, behar izanak asetzera joatea. Hau da, herritarrakaz egin dugu zenbat erabakitze espazio ezberdinak zabaldu dugu, hainbat eztabaida zabaldu dugu, identifikatu dugu behar izan ezberdinak, bai, gobernuak eta baita, bueno, oposizioetik be bai, txertatu duzu esanak aurrekontu honetan. Hau da, da, apur bat, jendean behar izanak bere asetzeko aurrekontu. Eta beste alde batetik, udazkenean martxan jarri genuen parte hartze prozesu bat, bakio 2025 hori eraikitzeko bide hori irudikatzen den duna herritarrakaz, orduen, hirugarren eje moduan edo kriterio moduan jartzen duguna da, herritarren parte hartze horretatik urten ziren proiektu desberdinak garatzen joatea eta eztabaidatzen eta osnartzen joatea 2017an bera. Orduan, kapituloka, bai, lehenengo kapitulari dagokionez, dala personalarena, gastuetan, ba, bueno, 1,97%-aren igoera jasango dugu, edo proposatzen dugu 1,97%-ko igoera bat, lehenengo kapitulo honetan, eta, bueno, gehien bat, planteatzen duguna da, 80.000 € boltsa bat sortzea kapitulo honetan, udan sortzen diren behar izan handitu horiei aurre egiteko. Alde batetik, brigadako personal gehiago kontratatu bat izateko, eta beste alde batetik baita polizia municipalak bebai kontratatzeko. Bigarren kapituloari dagokionez, ba, bueno, reestrukturazio barrizek, edo bueno, udalak legegintzaldi honetan funtzionatzeko dekon estrategia barri honek, ba, bueno, reflejo bat eki behar dugu aurrekontuetan bere. Orduan, sortzen dugu partida barri bat, edo proposatzen dugu partida barri bat sortzea, dala ongizatea, izeneko partida bat, eta bueno, ongizate partida honek erantzuten dutzu, ba, bueno, herritarran ongizatean oinarrituta sortzen diren proiektu desberdinei, ba, kabida ematea aurrekontuan. Eta hor badeko guz, ba, bai umeen herria, osasun sarea, emakumeen arloa, gazteen arloa, eta baita memoria arloa bai. Globalean, bigarren kapitulo
honetan egiten duguna da, 127,13ko igoera bat proposatzen dugu, eta hori egiten duguna da partida barri hau sortu ongizatekoan, eta gero, existitzen diren partidei, ba, igoera bat planteatu. Alde batetik kultura eta euskeran igoera bat planteatzen dugu, 2012 urtean kultura eta euskera eukideuren partida 1.000 eurokoa zan, 2016an 25.000 eurokoa zan, beraz egiten duguna da, 50.000 eurora igon, ba, gitzika behar izan horrek asetzeko asmoz. Bakeko jaietan partida bebai handitzen da, bakeko jaietako partida, komunikazioa bebai, bai kronikari islada bat emoteko gure aurrekontuetan, eta beste alde batetik, ba, bueno, herritar asko kezkatzen deuriena, eta momentuak pentsetan dugu lan eskatzen deuela bebai, ba, pentsetan dugu diseinatu beharko gendula, kanpaina bat, bariro bere ilusioa sortzeko gure komunikazio kanpaina bat, ilusioa sortzeko gure herrian herritarrari, eta baita, kanpoan bebai, bakioren irudia, ba, bueno, zera batera edo bestera, ba, positiboa, irudi positiboa bat, proiektatzeko asmoz, hori danon artekan landu beharko proiektu bat izango litzik. Kontratazioan arloan, ba, bueno, esan da moduan lehen garbitasun, edifizio publikoetako garbitasunetako kontratu handitza proposatzen dugu, jardineria kontratua ere handitza proposatzen dugu, 2016 urtean egin gendun jardin desberdinak enpresa bateri ez lehitu gontzazan, eta horren ikusten duguna da, herritarrak asko eskertu deguela zerbitzua, eta bultzada egon behar dut zegoela, gitzika-gitzika, ba, jardineria bebai, normalizazio prozesu baten barruan sartzen. Seguroen kontratua ez lehitu dugu, lehen, kontratu ezberdinak egun dire, pakete bat egin dugu danakaz, eta horrek igoera bat suposatu den, eta bestalde batetik bebai, kontratazio narloan, ba, edifizio publikoetako suministro elektrikoak multzokatu egiten dugu, orain banan-banan deko gusanak kontratatuta egingo dugu bebai, multzo bat, eta ez lehen. Mantenimentu partidei dagokionez, ja, azpigitura publikoen mantenimentu dagokionez, ba, bueno, hemen, hainbat, bueno, eztabaidatu egin dugu, alderdi politikoen artean berba egin dugu, ni pentsetan dut, ildo nagusietan danok gatozela bat, danok egin dugula bat, ba, mantenimendu edifizio publikoen edo azpiegitura publikoen egoera, ba, merezi duela mantenimentuen igoera bat. Hasita parke eta jardinetatik, instalazioen konserbazioetatik, bidea eta bi osoetako bide desberdinen behar izanak asetxera joatetik, edifizio publikoa bebai, ba, bueno, ba, itxika, horretzeko obra desberdina egitera egie da, hau ez tala bakarrik gobernuaren apostu bat, porque, bueno, dano, bat egiten dugu, mantenimentuan apostu bat egin behar den, honegaz. Gero hemen, kokatu dugu bebai, aurreskola sartu dugu aurreskolan bebai, diru partida bat, bueno, barruan, aurre ikusi dugu, bertan gastatzeko dirua, aurreskola zabaldu zanetik, hainbat, bueno, hainbat eskari egon direlako, ondino ez direnak solbentatu, orduan, ba, horrek ja, karpeta zamon behar dut zegoe, bertiru behar dugu, dirua horrek konpontzeko. Eta, bigarren kapitulo honetan, dekogu beste kapitulo bat, estudios y trabajos o partida bat, estudios y trabajos deitzen den partida bat, eta bueno, hemen, lau izo nagusi. Aurre ikusten dugu. Alde batetik, APOan edo PGOan, edo plan generalan aurrera egiteko, egin beharreko pausuak edo eman beharreko pausuak ematen jarraitzea, orduan, komunikatu dugun moduan, bueno, danun artean hitz egin dugun moduan, bi aste uste hori izan zela, ba, abantzea ja publikora aurkeztuko da, apirilaren lauean, eta abantzea gaz batera, dinamika desberdinak aurrera erroango dire, ba, jarraitzeko jendea gaz parte hartzen, eta abantzearen esposizio publiko aktibo bat izateko asmoz.
Bestalde batetik, plan generalean aprobazio inizialagaz, inizialera heltzeko, ituak betetzen joateko, beharrezko edo oinarrezkoak ikusten dugu zen, bi plan egingo ditugu aurten. Alde batetik, inundabilidade plana, abeste alde batetik, mugikortasun plana. Hirugarren ardatz moduan, plan generalaren aprobazio inizial horretara pausoak ematen joateko, uste dugu beharrezkoa dela, babakion urbanistikoki egon diren, eta ondino konpondu barik dauden eremu desberdinetako lurjabe eta bueno, problematikan sartuta dauzen herritar desberdinekaz, batzar desberdinak egitea, konponbidera edo eremu horretan konponbide desberdinak eztabaidatzeko asmoz, eta gero, laugarren hildo moduan partida honetan sartzen duguna dela da 2016ko abenduaren hasieran edo onartu zan las bases de posicionamiento estratégico bakio 2025, orduan hori izan zan txapel orokor bat, asmoa da 2017 urtean txapel orokorra errealitatera ekartzeko, ba, proiektu desberdinak garatzea. Labaren kapituloari dago kionez, ba, bueno, direla subentzinoak eta bat, urteko diru laguntza asoziazio kultural eta kirol asoziazio egiten motea, beste alde batek irabazi asmogabeko beste erakunde batzu eri bebai dirua emote aurre ikusten da, beste alde batek ekintza puntualei bebai, gero hemen nobedade moduan sartzen duguna da, aurrerago zehaztuko duguna, danon artean zehaztu beharrekoa, sortuko dugu lan poltsa bat, diru poltsa bat, badakit dakizun moduan, ibia, bueno, euneko etxe bizitzen, euneko berrogeta marran, edo euneko berrogeta maikan, igoera bat suposatuko den, 1 eurotik orako igoera bat suposatuko den, orduen, problematika horri kontutan hartun da, udaletzeak kompromiso hartu zegoen bere garaian, ba, bueno, diru poltsa bat sortzeko, ibia ordaintzeko zailtasunak deki esan familiari pues laguntza bat emoteko. Eta beste alde batetik, ba, bueno, jarraituko dugu euskera subentzioa emoteko. Gero, inbertsioei dagokionez, ba, bueno, ja publikatu dugu bai, herritarren parte hartzaren bitartez, zenbat eskola bideak aurreskola bat erpea, probalekuko komunak eta aldagelak egitea, eta autokarabanen aparkalekoa atontzea erabaki da, edo proiektuak sartu dire, eta bestalde batetik, turismo zarrako teiatua konpondu, kotxe bat erostea, zubi aurreko saneamientua egitea, informazio turistikorako txabola bat erostea ineperik jartzeko, eta kontenedoren erosketa egiteko proposamenak. Eta, bueno, parte hartzaren dinamikaren emaitzak, ba, hor dauz, aurreskolako aterpeak 1,78 puntu ukidotzuz, Ibarratorreko kalea atontza 1,78, probaderoko aldagelak eta komunak konpontzei 1,79, autokarabanen parkinak 1,99, paseo maritimo azpiko lokalak atontza 1,97, informazio panelak 1,77, eta gimnasia kanpoan egiteko makinak 1,55. Orduen, ba, udala kontuari dago kizomez, ba, bueno, hau da, guntak arun, ona, ez dakit beste oso zen esateko gara ikusko. Gure apuntea bentsan arbiteko zeketik edo zelan ikusten dugu. Naiz eta horrekontuagaz guztiz batez egin, hori egitea da, baina horretan ez dugu sakon nahi, bai lau puntu ikusten dugula onura garri dela, horrekontua onartzen erenkota bat, behar eskoa edo mesede garria dalako udara entzako horrekontu bat ukitea,
urtean, egaz bat, aurrekontu honek plazo justego ditzen den horren hildoa mantentzen du eta guk hortaz ospeiten gara, bide horri jarretzen dolako. Aurrekontu horrek atuta da, hori be esan behar da, eta prudentea da, hori be esan duzu, eta nire datoko dintea da, eta horrek kontutan ikusiz, ba, behitzat, hori bai ikusi dugula, ba, datozela horrek kontutaz. Baina den gure boska, azten txinera. Bueno, gu, gukera jarri bat duzu lakarrik esango dugu. Bueno, ere dela esango dut dolea, zut eta dut erdera ez dut pasi euskeraz, oza, que bueno, ere dela esango. Gu, gure, bueno, buskatek perretekan, bai eskoa izango da, bale? Principalmente la decisión de aprobar los presupuestos se basan en se nos han presentado como hacía tiempo llevábamos solicitando la información económica financiera, en Excel y al máximo detalle posible. Se ha dado la oportunidad de participar, se han recogido aportaciones, y la de Bakibai, pues una de ellas por ejemplo ha sido la de Aterpe, que se ha incluido en las inversiones. Se han aclarado dudas de todos los partidos políticos. Y también los presupuestos están basados, que creo que es imprescindible, en un plan de prudencia. También se han corregido errores, duplicidad de gastos, cuotas de asociaciones y demás, gastos no reflejados, como la auditoría, e ingresos no reflejados. Esto también se ha corregido, que es un dato importante. Por último, se ha cogido el compromiso de mejorar en la preparación de los futuros presupuestos para tenerlos antes del 31 de diciembre y para que la ciudadanía tenga la oportunidad de participar y aportar. También queremos dejar claro que tenemos diferentes prioridades a la hora de ejecutar algunas de las partidas, pero hemos hablado con el Ayuntamiento y parece que se puede negociar y ya se verá por dónde saldría. Pero todo esto, todo lo anterior citado, anteriormente citado, lo consideramos de mayor peso que lo que tenemos en adelante. Entonces nuestro voto va a ser que sí. Que Aitor Zuri entrenando importantea eta positiboa dela, nahiz eta aurrekontua gazadoz ez egon, importantea eta positiboa dela sakontzea argumentuetan. Ze, espadugu sakontzen kontra gauzen argumentuetan, inoiz eskara adostasun integraletara ailegatuko. Eta ni pentsetan dut, helburua beti izan behar dela, aurrekontu adostu bat izatea. Beraz, niri pena ematen dut, ez da baitan esakontzea. Ze, desberdina badara ere bai, beti egongo da puntu, erdibideko puntu bat, danok, abatez, onartu aldoguna. Pentsetan dut, zabalik egon gara da proposamen desberdinetara, eta ganera pentsetan dut, zuok martxoaren 17an, ez duzen duen zerrendiegaz, pues, euneko handi baten, aurrekontu honek, integratzen dutzuz, proiektu guztia. Oda, niri pena moten noz, adostasun batera esertzea, hau bat ez esan hartzea aurrekontua, ganera, kontra, soluzionatu ezin da argumentoren ez dago. Nahi badozu esango dut, baina gure eskaletoriona borrokatzera, baizik eta esatera, que por lo menos sozer badaukagu honen komunean, hobeto horretaz berbatea. Gukarri bidez eta da puntu bat esaterako, baina eski ez dago bentarik, eta PGU norera maten da, nora kontratatu da, zigilua kontratatu duen orain, hasieratik esan duen, que eso ez da mal, inkluso que era denuncia, y que es una partición de contrato. Eta ez dugu horrena gota bregaz, porque da pelea bat, eta zera gara izan duzko ez dugula judiziar lizatuko udaletxeko zaz. Plan horan ezean, bai, emondu dugu, baina hori da ardatz bat guretzako lehenko lehegalien eta lehen taldea ardatz izango dena. Dena den PGU, la revisión eta lehen ardatz potoloma, gure ustez ez da ondo erate, baina, bueno, gordoa, gure ingo da, eta hori da eta, ba, horrez gauz bat, ez dugu horrego. Alde egin, oza, ezke ganera zaurte genuen, hori esan alde egin. Baina hori alde batera egin txita, eta beste puntuetan, jarrituz, ba, eraspa dela,
ondo planteatu dana, hartu duzuen gure zera gara bai, zuen duzu gure proposamena, kontutan, ez dugu kontra nahi go. Arrezkoa da, eta baina, horrein zartuko gara, ez da bera, zen PGU ondo bada, guenez, legala, den, ez da legala, hemen ez ikun gara, zarkontzen horretan. Ez. Bastakite hori da, gure dozuna. Nik ez dut hori gure. Adibide bat ez, ere, bera, ditzak ez, baina gazten. Nik gure dozena, batzartu gara egin dugu hiru batzar gure artean, eta ez da eztabaidaren horretan jarri. Ba, nik ez dino, plenoa dela, eztabaidatzeko lekua. Ezke plenoa da, aldanik eta kontsentsu handizena, kontsentsu handizena gaz, aurrekontu ekartea. Ze plenoan ja, ezer bitxia aldatu alda. Baina hori dana, aurreko batzarretan planteatu. Eta PGU-ari dagokionez, zorionez, lortzen gabiz, inoizkorik parte hartzean diena, eztabaida eta reflexioetan, zorionez, azkenengoko urtietan dauen edo badekogu bide estrategiko bat herritarren parte hartzeagaz onartute, eta zorionez, hainbat, espertu, estatu mailan, goi mailakoak direna, eta baita Euskal Herri mailan goi mailakoak direna, baki hori begira jarri duguz, baki hori 2025 bat eraikitzeko. Galdu algara, eztabaida instituzionaletan, eztabaida, ba hori ez, apur bat, kontestua ilunea bihurtzen, baina, bueno, kontratua, baldin eta kontratua, legez kanpo, banatuko bainke, diputazioak altoa emango zorzkuna bentua. Eta onartu da, gure diru laguntzaren justifikazioa. Dana onartu dugu diputazioa. Eurek eukiko denez ba, personal juridiko potentea hori dana baloratu alizateko. Inok ez dozku reklamatu. Osa, ez da udalak esan deuela, ez da la juridiko kibalia galia. Ez ez, ezke diputazioa onartu duzku. Baina, bueno... Ez ginduen hemen zabeiatu gure behiru duela, ez bezala osatxo kikare dugu horrekontua, gongar esilik, esan dugu zertan gauza doz, zure esan dozu, eta mal dugu zakon dugu gure zebait kontotan, ze eramaten duen beste diskusia batetara, eta bezen dugu. Pena da guztioka ez bozkatxe batera, baina, bueno, hori gertok bioko eskatan, eta ekarri duguna da, borondate bat, harik eta, konsensu gehien, edo punto gehienetan, eta bueno, egin da lan bat zuen partetik, horretan, eta guk, errekonozio egiten dugu, eta gure partetik, pagal dugu neurrean, bera egiten dugu eskentxek eta bera egiten dugu urbiltasunek, edo mugimenduek. Guri guztatu ya, nolan, jakun ez da gutxuet, zuen aldetik, ez dakit, gu, honek 18 propuestak edo honek gota dutatzen duen propuestak, lehenengo da behin irakurri den duen, periodikoa irakurri den duen. Guatxarak egu dien duzan, ez dakit, eta amantzik esaten dugu modun, hor ez dakit ez da bai etxera, ez dakit zenbaki batzuk jartxera, ez egual zuen proposamenak gutxako honak dira, eta ez dakit. Hori ez gendu, oza, hiru batxarra egu dien duen, gero periodikoen 18 enmiendaz, eta egu dien, hori duzek bat dugu zuen, simplemente ba, egin dizuen. Horako ya, bueno, politika izan gota ez dakit, digo yo. Estako presupuestua aprobatzeko. Ah, vale. Fase batiko botoak. Aprobatzeta, EH Bildu eta Bakio Bain aldeko botuk. 6 boto aldeko. Eta, azkeri. Esan diagra de bai, aurrekontu ez batera aprobatu dela aurrekontua gauzatu betzeko oinarritzak. Eta, bueno, azkeriako aprobazio dela, ama osteunez egon bila dela, azteunez egon bila dela jenta horrean azpeditia, dago bizkaiko aldiazkari ofizialian egirak egin bila da, eta epe horretan espalago alegazinori egina, erabaki hau behin betiko bintzen. Gero horreko puntua da, Aritxetan, baserriaren mendebaldeko zatiari buruzko 2015-2015 urigintzako hitzarmenaren ganean erabakiatu.
Bueno, hasi baino lehen, esan behar da, abio, Antonio Abio, ezin da bera parte hartu eta azken duen dira da, bai erakirabak, bai zabaidan, da baita erabakizan bebai, interesatu bat dan atetik. Bueno, esperientia esatu da, bueno, 2011an, bueno, hau Joseba Bilbao, bueno, aritzetako bat, bizirian hartu emunetan, ahintamentu bat gaz, zein nahi gabe urin zaldetik edo, bueno, ba, antolatu, edo biak da mugurik bineo, antolatu eben zaila. Eben nahi gabe, ba, bueno, txidurak egin, hau bezia, ziarriak egin, gero bebai nahi eben ba horre, bueno, dago zen eraikinak, bueno, ba, ba, egota, eta, bueno, nahi den antolatu urin zaldetik, eta gero zerbitzuen infrastrukturia egin, gero bebai, ba, akzesu berberatu, nahi zen bat zarbilet egin. Bueno, hasi zen, hasi zen, hasi zen, hasi zen, hasi zen, hasi zen, eta azkan nian hori gauzatu zen, ba, itzakar. Hori itzarmena sinatu zen, bueno, sinatu zen 2000 eta ezan mogura, 2000 eta amagusteko maztiaren amagustian. Horrek lehitzaten emogura, hori itzaten aproba proestea ez, ez da probaten ez, lehitzaten emogura informazio publikora eta atatena. Eta jende horren izan, informazio publikoa izan, hori egun azte dunez. Hortako bizkaik aldizkari ofizialian, eta, bueno, berriko taulan, eta erriko web horrean bebai, ba, ipin zirian, ba, irarrakizak esan ez, ba, zelan ez armen nahiuan informazio publikoa. Hori informazio izan, ba, tetetaren, provinziaren, ez. Hori egin horretan, bueno, esan dira bebai, dago guari bebai, beste arizeta beste dugu egin, emontxak dira bebai, jarriza hori, nara, inusunaldi jama uste unekua, gara zinuia kikinteko, eta etxe bere egin. Baina, bai, jarri gazten dut egon zen, Eke Barruan, Patxi Gutierrez, azaltu pintxakua, hau, ez du eban, jantzi bat emide zale bat zinuia, eta etxe ban, kontra, bueno, ba, izamenaren kontra. Esate bat, batetik, ba, bueno, ba, ez dala, ja, ezkeje, oza, nahi bezan, erriko, erriko urigintza, urigintzako planen ditu, ba, ba, erregizten egon da, berrastatzen egon da, edo berrikusten egon da, ez dala, derrigorrezku, ba, itzarmen hori onartzia zen. Esate baterako, itzarmen horretan, ipintzen zana, ipintzen zana, ba, urigintzan planeamentuan sartu bierzalako, eta horretako, ba, urigintza planeamentu, ba, errebisaten dago zen ezkero, ba, itzarmen da soberan dagoela. Zerreko itzarmen ipintzen dago, aiutamentuari, nuen trukatek dago gala, aiutamentuari mogotzo da amekatizetak lusai bat, errekalduan, egunean, ba, egunean batean errekia zabaltzen bada, hori lurrak, ba, hartzeko baina doan, eta mongo zuen lur hori, horren trukian, aiutamentu egun kontzola, solo sarre, ere nuko, beste lur bat, oza, trukaketa bat, permuta bat. Lur bakotxak, zei egun dino, eta garratu daude, daubez, eta baita errekalduan dago zen aiztakua, eta baita, solo sarre dira. Eta hor, sortu horitzateke unidad ejecuzion bat esaten dana. Eta unidad ejecuzion hor, sortu horitzateke, eta egon duzateke aukeria bost etxileko egiteko, hori bost etxe bizitza egiteko. Baina hori gauzatzeko, konbenizio ez da nahikua. Konbenizioa ez da nahikua, ze hori egia dana da arau susitarioen urigintzako arazuzien aldaketina. Eta horzea ez da batxi dutiren jortek aldizgarziko etxe erriko urigintzako planintzane aldaketina, hau zen dian, ba, normak, revisaten hori batetik. Eta horta manera, ba, ez dago hain ditu handetipen interes publiko, interesik. Eta gero, bebai, esate ban, ba, bueno, gero banera, esate ban, izala egiten bebe, barroa zituen, hau da, bai, esartzen da, ez zelan, trukako duidean zan egitekoan permitiak, biurak egon, zirien dilun metro karratu, eta gertziak egon, zogu zarren egun, beste zirien dilun metro karratu, baina ez da zehazten ez dago informetik iriko bat,
nona, ba, ba, zer balitzu dauten usaila gutxa. Eta, bueno, ba, dago, ba, gero, esaten dugu bai, ba, bueno, hori, komeniz hori, itzarmen hori, ba, errezentzat, edo, ayuntamentu interesentzat, ba, kartera bezala. Hori, biartan adala, hori ejecutu bi bada, hori ejecutu bai, baina hori ez konbenizu bidez, baizik eta gertzen barruan, eta hori ikusi, ba, zer tratamintu du bizaten, hori bila etxetan. Ganera, bo, logika parte zatean bebai, bosbizileku, da, baina gero, ba, bosbizileku ja egiteko ordua, ba, zaitasuna duan egizela, tartia egitzi bizelako, albun, karbun, kolbo, eta nahia da hori beste. Batxe ikutu dut, ekor, gantzile basan, gero, esan dugu gura, oso kubari behitzeteko ere muntzakon amaustenueko entzunaldiz jadera zikitzu izan ekin pili ezer, eta gero bebai, patxe gutu dezen horren horren agerazin datzi jade bai, horren kokte muntzak egin bebai oso kubari, gero operari jutsu zela bilobi, eta bilan agerazin dira. Azken nire informi jau, honek txostena jau, honek arkitetua, da arkitektu bat be, hori ze egin, oza, patxe gute dene moura, ez da gure interesik garri diaren zar, ze momentu honetan gau zela egin planeamentu da revizioia, eta hori zer gure gintzaldetik zelan organizabila, ba, berak gure gintzaldetik ba, horre ikusi gira, da, zelan antumatu gira. Danera beba izaten dau, ezagetan hori bai, bere momentuan beba izala egon, eta informetik hori eta izalain horren gania. Bueno, gauzila da zen, esan diarra beba, bueno, eta hori, gania esaten dugu bai arkitektua, entezente bat aloa, horrekari bat ahola, ze onarte bintenta den ayuntamentu bat modifikazioak egitia gara osusun jelena, etxe bizitza gizia hor egiteko, esate bat dago, kelle ere guan, eta atzera bota otzola diputazioak aldarazpen hori arrazioen ayuntamentu gari esan ez, ba, etxe bizitza gizio ezin dira egin bakizion, zeriak okuru baina ahorta da hori. Eta, bueno, ba, azta nira, ba, esakuta bat ikutua, ba, bueno, ba, komenizio atzera bota bierra da, ez da lan hartu dira, eta hor ikusi bierra da zer tratamentu mongo jako lan ezetari, eta proposaten dut planeamento barruan, hor da, erriko hori gintzen, plan gintzare, barruan, eta zara guztia. Eta, bueno, hori zen da, eta bat izan da. Otra señora se llama. Que gure dugu apotxo eta saldo duzea egitik asesan hau, gure posizio horrein zela gaitzen hau, nela guztiagaz. Ez que maten bere sasoian, bai izoan interes bat udaletxean, nikota bat, osoko batzuk eskaera zara bat ekartzen zutelako, udaletxera, konkundu indar zeuden, bere lur zoiloaren zenbait arazo, deporazko eta konkundu barik egoa zela, eran poste bat esartu eben uste dute honek Ibarcarola esan lekuan, aken inbersan, jabein hori genuta hasi bat ginen ikusten anzer gertatzen zen, a ere mue, a luzela gure gendune aldatu esain urgentea, baina bain egie guk ikusten gendula oportunia hona horrek lurrak hartzeko, porque zuinean zozer egin behar badu errek ondoan, horrek pasokin behar du eta horren lurren gero hartu ni behar dira, eta estropiatu eta esan egin behar badu, egin beharko da, eta konponbide bat egon, han luzei bat egin, honegoan, ba, arazo bat. Eta horren, horrek azazi ginen, eta horrein enten, ba, parte hartu gendun, osokoak eurek interesan duenak, arkitektu egoana, bagen duken be, txen bat da, mir, ba, asesore bat juridikoa, eta dan dut artean, handi bilik ginen, arek konbenioak aurreretara atzeri edazten. Arrek konbenioak egin, nahiz eta mena proba, gero diputazioa da joan barzile. Azken batean, diputazioak aprobin bertxuelako oso. Bai, gure genetugu bakarik egiten genuen da, tramiteu. Eta eromak, tramitazio bat, adostute. Hemetik urtetzen zen adostute, bada diputazioaren, eta han esaten zeurien, eurek ustuz egiteko, bale, ez? Hori izan den izan da. Gero, aligazioaren zirela eta patxiren eta gure gaur egoreko arkitektuak injau informe bat. Informe hori negatiboa da, eta nio
hori ez dara... Igual irakurri gau. Bai, ez dara egin da, edo ez dago egin dira. No constan al técnico que suscribe los informes técnicos que motivaron la suscripción del citado convenio de planeamiento. En relación al mismo, y dado que su fin es la tramitación de una modificación puntual de planeamiento, se ha de resaltar en primer lugar que el Ayuntamiento de Baquio se encuentra en estos momentos en fase de revisión de su planteamiento general, por lo que se ha justificado especialmente el interés general de proceder a una modificación puntual de planeamiento en dicho contexto. A dicho sentido, se ha de decir que la Diputación Foral de Vizcaya, mediante orden foral 98/2015, ya ha advertido al Ayuntamiento de Baquio que debido al considerable incremento del número de viviendas que han supuesto las diversas modificaciones puntuales realizadas con este objeto durante el periodo de vigencia de las normas subsidiarias de Baquio, estas se hallan en la actualidad en el supuesto de revisión previsto por el artículo 33.1 del Decreto 105/2008, de 3 de junio, de medidas urgentes en desarrollo a la Ley de 2/2006. Por todo ello, considera que no es posible aprobar la modificación puntual a la que se refiere debiendo procederse a la revisión del planeamiento general del municipio. Vemos, por tanto, de antemano, como la propuesta presentada no tiene posibilidad jurídica de materializarse debiendo realizarse las modificaciones de planeamiento que se precisen en la revisión de planeamiento general en curso. La propuesta de planteamiento planteada consiste fundamentalmente en la sustitución de la mitad de un caserío existente por edificación de vivienda colectiva de 5 viviendas con el objetivo de mejorar las condiciones de inundabilidad del mismo mediante el derribo de una serie de edificaciones anejas existentes y la cesión al Ayuntamiento de Baquio de unos terrenos paralelos al cauce fluvial, que se permutarían por una parcela de espacios libres de un ámbito desarrollado contiguo con el objeto de que se ejecuten en el mismo obras de encauceamiento. En relación a la propuesta planteada, cabe destacar, al juicio del técnico que suscribe, los siguientes factores. La solución técnica planteada de sustituir tan solo una mitad de un caserío existente por edificio de vivienda colectiva resulta inadecuada, tanto urbanística como constructivamente. La creación de un ámbito de gestión vinculado a una actuación urbanística conlleva necesariamente la cesión gratuita a la Administración Municipal de todos los terrenos que la ordenación determine necesarios para el uso público, por lo que no resulta necesaria la suscripción de un convenio para la obtención de dichos suelos ni la permuta por suelos de espacios libres de otros ámbitos, ya obtenidos por cesión gratuita. Se ha de recordar que se plantea una actuación con incremento de edificabilidad respecto a la estipulada en las normas subsidiarias vigentes, por lo que supone una operación urbanística de carácter lucrativo. El convenio aprobado se justifica en la cesión de los suelos necesarios para ejecutar el encauzamiento del río Estepona en este punto. Sin embargo, el mismo se basa en una delimitación de parcelas que nace de una modificación de normas para la creación de un sistema general fluvial que no me consta, salvo error u omisión, que llegara a entrar en vigor. Asimismo, no consta tampoco la existencia de proyecto estudio técnico que ajuste las condiciones de inundabilidad al PGRI de la ARPSI S17BISBUT0LAM. De lo anterior, se desprende que las superficies obtenidas de la cesión prevista por la propuesta planteada podrían ser insuficientes o no adaptarse a los requerimientos de la solución definitiva de acondicionamiento del cauce que se plantea. Se propone estimar, la Diputación Foral de Vizcaya ha expresado la posibilidad de proceder a nuevas tramitaciones de modificaciones puntuales del planeamiento general y no existe, según el técnico que suscribe, motivación técnica suficiente para la tramitación del convenio citado. Dice verdad. Se propone las decisiones en materia de planeamiento en dicha zona, la revisión del planeamiento general en curso, por lo que se informa negativamente a la aprobación del citado convenio. Dice verdad porque no pedimos informes por escrito de lo que está haciendo. Los técnicos ya estaban trabajando en ese. Nosotros no pedíamos informes técnicos, a no ser que la oposición no nos pidiera, que era muy habitual, y se llevó para adelante porque no pedimos expresamente informes técnicos a los técnicos que ya estaban trabajando en eso. No existen informes positivo del pero estuvieron todos en este trabajo. También dice, ¿verdad?, que mientras se está revisando un PGU, lo lógico es que se haga la revisión de normas.
Pero claro, los tiempos, y sobre todo los que tienen intereses, los tiempos son diferentes. Y es el tiempo diferente de una modificación puntual y el de una revisión del plan general, como estamos viendo. Y como esto se puede dilatar in eternum, pues, una vía paralela, porque se puede pelear. ¿Que nos van a decir que no porque ya nos dijeron que no en otra modificación puntual? Pues es probable, lo sabemos con las partes. Es probable que vayamos con una modificación puntual y nos echen para atrás. Pero ahora sí que decimos que se puede aprobar porque había ahí una posible solución y le vamos a mandar, y en última instancia tiene que decidir la Diputación. Y si nos dicen que no, pues lo digan ellos. Y no de antemano, como ya nos dijeron que no en otra, porque ya hay una antes, nos van a decir que no. Cuando fue una, y luego pues la revisión de los ríos y tal, en cuanto a planeamientos de ríos hay más que de sobra, por lo más que no se puede ejecutar. Baina egia da, zaten duena, baina gugurrez genuen ikusten, arrazoi ez edo. Uniforme negatibo, de que no se vive, porque igual no dicen que no. Bueno, ba, aukera bat, landu gendu, interes duna, eta horrean zen hori dituen de parauta, horrein da uniforme negatibo be, eta egia da horrek, ja, ba, izten duela bide bat. Baina, bueno, ez da gukin genuela ala, eta lo que no se puede pensar, esan moduen, atzarateko ikontuna. Informe horrein, argia da, arquitectorena, ose, arquitectorena bezaten dau, informe, no? Informe negativamente, desfavorable. Desfavorablemente, eta pero ya da horren kontra joatea. Bueno, ez gara pareko bere kontra, bere jakin godu, segitik esaten duen. Baina, hon ino ikusten dugu, ba, a, posibili izango zala, tramitatea, eta berton, borrokatxeak, gomamos pelea otras, y una vez que echan para atrás, pues ahí está. Echan para atrás, vaya su suasa de nota. Pero bueno, no sé. Porque era un que menos negro. Yo diría que es imprudente e irresponsable decir que un expediente administrativo de un ayuntamiento, que es una institución pública, que tiene que ser pulcra en sus procedimientos, decir que no existían informes por escrito. Eso es una imprudencia y una irresponsabilidad. Y una irresponsabilidad. A ver, tanto como borrar las normas y zartear el contrato y dilatar esto y nadie va a poder hacer ninguna revisión puntual sobre ningún ámbito hasta que se acaben las normas, que puede ser el año que viene, dentro de 5 o dentro de 10. Esto es un caso, es una irresponsabilidad y una imprudencia decir que se abre un expediente administrativo sin informes técnicos. La ley, que es la que tenemos que cumplir, porque tenemos que cumplir porque somos una institución pública. Es decir, nosotros no podemos actuar de espaldas a lo que diga el procedimiento. Dice claramente con qué informes tiene que tramitarse un expediente administrativo. Pues te puedo contestar, no, secretario. No tengo bien, nada más no que decir. Secretario. Es somos una cosa que viene de vuestra legislatura, sí, que nos ha, bueno, que nos toca ahora a todos y a todas decidir. Y bueno, he leído el informe técnico y que cada uno plantee su postura. Estoy de acuerdo, sí, sí. Bueno, nosotros estamos vía nuevos, hemos recogido el convenio urbanístico ahora, en el contexto actual, y bueno, hemos hecho nuestras consultas pertinentes sobre cumplir el convenio. Y en todas las consultas que hemos realizado, pues, nos han dado, como nos han puesto sobre la mesa, la misma argumentación legal urbanística. Viene un poco a la par de lo que ha dicho el arquitecto de ese informe. Entonces, vemos argumentos de peso para desestimar el convenio porque vemos que aplicar. No obstante, el problema persiste, la demanda vecinal persiste y nosotros sí que estamos investigando por nuestros cauces alguna solución, si es posible, alguna supuesta solución, y ya vamos a ver el pleno de que al siguiente gobierno de la charla vamos a intentar llevar nuestras conclusiones para que podamos debatirlas si de alguna forma la opción que presentaban los vecinos sobre trabajar paralelamente al convenio puede tener fruto. Vale, entonces estamos en el mismo medio trabajando y pues esperamos que para la conexión de charla traigamos algo, pues a favorable o no, no lo sabemos todavía, pero por lo menos no vamos a cerrar esa puerta. Entonces, el convenio vemos que no se puede aprobar por la combinación técnica que nos han dado y nosotros pues, obviamente no podemos votar a favor del convenio. Eso sería pues, un poco nuestro papel aquí, que sería buscar una última solución si es posible.
municipio siempre hay que poner, habría que no, proponer las decisiones, lo que dice el arquitecto, de materia de planeamiento de dicha zona a la revisión de planeamiento. O sea que eso pues, se tratará en el planeamiento de la revisión. El convenio, es verdad, que como dice Alain, el problema persiste y ahí, como hablamos en el prepleno, pues tendremos que intentar buscar una solución. Entonces, pues estamos abiertos a... Hablando de lo que se pone quizá en el recorrido con bueno, la obra, o sea, la obra de aprobación provisional, o sea, tal vez que nada, o sea, hau ere bagutzen dena, dauko amaitzen da aitamendua aldarazpena aprobatzen denean behin behinean. Gero ja diputazio eskuratzen da. Eskuratzen da, zer. Zer, gero, gero diputazio eskuratzen dau, ba hori aldarazpena horrela zitzuko gana, eta ez da jugu. Osa, nahi usane, hori bezan gara, osa, bai, izanmena bai, baina hori bai gai doiala, rekordi bat do, horrek gainetan ditua hori aldarazpena behin behinian anna, duak ez egin behin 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 eta hor, honetatik ba... Zer gau, direk da itzarmenak esatek itzarmenian, dana da hola aintamentu nesku, oza, aintamentu gendia da bera dana, baina ez aintamentu dauko, neurri bat erarte, edo momentu bat erarte eskomena, gero hori eskomena jatik utazio nesku. Zelan, motetan dago? Osea, arteko botoa zer dira? Arteko botoa da, itzalpena... Bertamera gertzea. Eta horren ikuduz, behar, arkitektu zertea dira, ez da, bueno, retzak proponer las decisiones de materia de planeamiento dicha zona a la revisión de planeamiento general de uso. Baiz, azken batian, alta de... ya bebai horreaz batea doia dese txosena da. Ba, aldeko botoa da, itzarmena, bertan bera gainditzea. Bai. Osa, aldeko botoa, itzarmena, bertan bera izteko. Bai. Eta, zin dintu, osa... Ez, ez, horrela da batea. Eh? Ez. Horrela botoa. Ez, itzarmena... Ata, itzera. Entzera. Zei, aldeko botoa dira, itzarmena, bertan bera izteko. Bueno, bosgarren puntu moduen dakarguna da bueno, izetez, udal honetan edo edozein udaletan diru laguntza banatu ahal izateko plan estrategiko bat indarrean. Orduen, lehenengo kos plan estrategiko bat epiko de udal honek eta bueno, kukona dakargune da plan estrategikoa bosta bat asetza. Alde batetik, garapenaren aldeko laguntza, hemen txartuko gertuzan, herrien arteko elkartasuna, babestu nahi den bien proiektu desberdina, baizan aldana, hori ez, Sahara herriagaz deko guzan hartu emonatazan kontera, edo, bueno, edo Palestina, edo, bueno, eudalak erabakitzen dagoen, edo zein garapenerako laguntza. Bestalde batetik, bigarren puntu moduan, Euskal Herriaren kohesioa helburu duten ekintzak aurrera daramatzeten elkarteak diruz laguntzea, ba, hemen sartuko genduzan, ba, Euskal Herriaren aldeko ekimenak, edo, bueno, beste dago, erakundeei laguntzak ematea. Gizarte ekintzarako laguntza, honen helburua da, bizilagunen elkarbizitza eta bizimurua hobetzeko laguntzak emotea, hemen sartuko genduzan, ba, adibidez aurten, sortuko dan poltza iria ordaintzeko zeltasunetekin izan familiak laguntzeko. Laugarren ardatz moduan egon gozan, kultura, kirol eta gizarte arloan, bueno, dabiltzan
elkarteak diruz laguntzea, eta hor bi azpitalde horiko genduzen, alde batetik urteko laguntzak eta beste alde batetik diru laguntza puntuak. Eta gero, bosgarren ardatz moduan, sartu dugu euskera sustatzeko arloa, eta hemen bebai, egongo ziren herritarrak laguntzeko, euskalduntzeari laguntzeko urteko laguntza, eta diru laguntza puntualak. Ba, euskera sustatzeko egiten diren ekintza desberdinak diruz laguntza, edo ba, erakunde desberdinak diruz laguntza. Orduan hori da, dakargun plan estrategiko. Plantez estrategikoa aldeko botoa, ba, hau bat ez batzen da. Gero, horrengo puntua da. Udal, kiroltegian antolatu eta garatzen diren kirol jardueretan, izena emotarraikiko preso publikoak arautzen da usan ordenantzaren aldarazpena zikera batean da. Vale, bueno, hemen planteatzen duguna da, kiroldegia zabaldu zametik, ba, ikusi dugu, ordenantzan aldaketa batzuk egitea, ba, holan eskatu dugu, ba, egitar batzuk, eta bestalde batetik, ba, enpresak, ba, bueno, ba, bezi batzuk ikusi deusela. Eta, bueno, ba, guk bebai, ba, ondo ikusten dugu, eh? Osa, ordenantza azkenean, onartzeak, ez dugu esan gure betiko ordenantza bada, osa, unean, pues, behar izanak txertatzeko, aldatu bat da. Orduan, hor sartu dugu, zierre teknikoa, itxiera teknikoa egiten bada, ba, bueno, adostua izan behar dela, beste alde batetik, abonon trimestrala udako udan merkeagoak izango direla, beste alde batetik kursoak trimestralak izango direla, baina, bueno, eta tendrán que ser efectivo con una semana de antelación a la celebración del curso o campaña. No obstante, a partir de la mitad del trimestre se cobrará la mitad. Hau da, kurbar, malgutu egiten dugu, orain arte, zorrotu da osa... Guzure? Hau da. Eta beste alde batetik... Beste alde batetik, behar izan bari bat sortu da... Kirolde dian, dala, ba, bueno, kurso promozionalak edo eskaintzarena. Hau da, enpresari emoten dutzeko aukera, eta olako ofertak egiteko. Beti be, egiten dagoen kurtso hori, gero, alkatetza dekretu sonartu behar dugu. Eta, bueno, horre bai, aldatzen dire, udako bono trimestralak edo. Presioa, ba, merkeago izan. Orduan, bueno, ba, modifikazio horre dakarguz egiteko ordenantzak. Dako arteko botoak, hau bat ezea batik da ordenantzak. Eta gero bihar dago, hogeta marre egun, azikerako da, azikerako narpena da, hogeta marre egun ez egun bihar dago, izan azun, bihar dago, izan azun, bihar dago, izan azun, Udal kiroldegia erabiltzeko araldiaren eraldarazpena zekera batean onartu behar da. Hemen beste modifikazio batzuko puntualak proposatzen dugu. Jartzen dugu gimnasioa ezingo direla sartu gazteak 16 urte eukin arte. Eta bueno, jartzen duguna da, 14 urterekin bere, sartu ahal izango direla, baina eta lagunduta edo badoaz. Beste alde bat edo, bueno, gafak, kristalezko gafak, aletak eta beste elemento batzuk ez direla onartuko piztinan, balin eta espada preskriptzio mediko bat. Eta, bueno, txikiak, gure eriko txikiak, edo erabiltzen dugu txikiak, beti nagusi bateaz egon beharko direla kirol deitzen. Eta, bueno, hori dire. Alteko botoak, hau bat ez onartzen da, hori, onartzaren, handarazpera. Barri, hau egoetan marrasteun ez duen dira da informazio publikoa, ez balbaregaz nioi, ba, pinutiko batzen. Eta bestia da, Pajik Udaleko ondasunen inventarioan zuzenketa onartu gala berrantz beti, Udalaren jauetza kulturan eta maitxarreta mendei jau gonez.
Bueno, horretik az, baso bi, Iturralde eta Matxarretan, eta dira ze aintamentu bat hau da, horren jauretza... Ez, batzak edo zu. Ba, ireneko da, sortzira da. Iturren balioaren behinkuntzaren handiko zer gara, uzen dagoen zer gorenantzaren behin bidea, egon hartu. Ba, bueno, eta buru balizien horren zira. Onarte, lurren, no esan, usaien, balorazio katastrala, balizio katastrala, bat gaukotu barek eguan. Kalkoa behiraz, pasan mutian, gaukot zirian, indarrian, aurten mutian, zartzeko. Eta gaukotu barek egon zienez, ba, bueno, ba, plusbalizia kalkulateko, hau da, publikuren, plusbalizia kalkulateko, esate baterako, ba, pertsona bat ez zantzen dagoen dian, zailoak, zailoak, horren plusbalizia kalkulatzeko, ba, balio katastrala oso baxu zirenez, bat ikutazimileak etxe basan, ba, bueno, onartu, honek, ba, honek, farola esan minin batzuk. Da horren duen balero zuen duen araberan, kalkulatezan, hori plusbalizia. Eta balio batetik horiek egon ezik, ba, balio katastrolari aplikaten japon, zarrari eguneko hogeita bat. Baina horren balio katastrola kalkutu izin ezkero, eta, klar, kalkutu diraz, kalkututen ezkero, egon bastin publi ditxe jagona, on kalkutuen bihar da, balore katastrolari katastrolari, zuzenian, kalkulateko plusbalizia aplikaten jago indugu amarra. Oda, plusbalizia da, plusbalizia kuota da, lur zailaren, hau da, unilur zailaren, parzeriaren eguneko amarra. Balizio balio katastrolaren eguneko amarra. Hori pasatzen da, euro pertsonatzen da benian, bueno, tornatzen da benian, tornatzen da benian, ba, bueno, plusbalizia dago, da zuri da, eguneko amarra kutia. Txabakarrik adekuatzen da, norma zegoelak izaten dugu. Da, bueno, aldeko botoak, hau bat esan hartzen da aldarazpena. Hure da probazio, da zikeako, probazioa. Gero bezitia da, batriku dabeko, betarioaren zuzek enta onarte. Artu gala behar baliz, beti behutadane jauetzako iturroa eta matxarreta mentei dagoenez. Bueno, horretik az, Bibi, baso bi, ahitamentu bat iraz, pase bat iraz horre lantalurrien dagoz, horrek erpase gari jan lantalurrien dagoz, eta petitzik izan diraz ahitamentu da. Esate baterako, ja, lehenengo lantalurren katastrofe izan, bat iso, mila beratzen da berroka maseitzen. Bai, ja, hor katastrofen agertzen zidian, bai, Iturralde eta bai Matxarreta, horren jauetza agertzen egiten dituen iserian. Mila beratzen da berroka maseitzen, da gero, arrazkero katastrofetan den behitia egitementun iserian. Horti baparte ganera, indizien inbintan izutan den, beti, bueno, ondasun erreko, ondasun inbintare zuen beti ondizorek egitik izatzen da, bai Matxarreta egitik. Azkaneko inventarizua onartu zana, onartu, ja erreko ahintabentu nortasunen inventarizua izan zen inkieta batian. Onartu zan, barruan zartu zilean bebai. Pasaten dana, nahiz eta katastrune hon da, nahiz eta inventarizune hon, ez da hoz Gernikako jauetza rekestuan, rekestuata horrek onda, nortasun bizan betitzen, non sekula behar. Eta, egin bihar dana da, ba, registran. Baina, registrateko, egin bila gara, egin bila desaten, ba, inventarizo barruan dago zela, egitea da, inventarizo barruan dago zorrek mendibizo, eta esan bila bat, zer azalera dauden bako txaka. Eta, tol, indarrian dago zen inventarizoan, inventarizoan, azaleri aldatu bila da, zegin bila gara, plano parcelario bat indogu gauten, tukurra bat egin dau, eta plano parcelero horretan, ikitzen dabe zen azalera, horre bai Iturraldenak eta Manduen Matxarrakena, ez dakoz bat inventarizu katarazena. Eta enbia dena da inventarizu gaukotu, gaukotu esan ez, ba, bueno, ba, plano, eta kinte, plano, pasoera, eta zain metro karratu etxela, zuzena, pini behar den inventarizu hori da. Horako inventarizu izin da ratifika. Eta inventarizu erratifika, horren egiaztagiri egin, ratifikazen horren egiaztagiri egin, eta prestenaten da berritako jauetza registruan, ja horre mingirizo, ja, eta
proiektu egin diseinean. Aldeko botoak. Hau bat ez duako. Gernika, Gernikara, Mosinioia, onartu. Bueno, irakurri guadu, Mosinioa. 1927ko maiatzetik ekainera bitartean, Pablo Picasso margolari eta artista Gernika margolana sortu zuen. Lan honek, egun batzulenago Euskal Herritarren gune kutxun eta esanguratsuenetako bat zen. Gernika kontrarlegio naziak Frankoren agindupean jasandako bombardaketa eta sarraskia salatzen du. Beraz, aurten 80 urte betetzen dira, bai bombardaketatik, baita honen aurkako karrazia artistikoa sortu zenetik ere. Urte hurrena, Gernikako zein Euskal Herritarren beste eskaera eta garrazioa zabaltzeko ere une egokia ikusten dugu. Gernika, margolana, Gernikarunon kokatu dadila behin betikoz. Margolana, 1937an sortu zen eta Parisko erakusketa unibertsalean kokatu zuten. Arras Geroztia mundu guztian ezaguna bilakatu da, giza eskubideen zapalkuntza, gerraren eta herritarren aurkako jasarpena osenki salatzen duelako. Aipatutako artelanak ez du zentzurik Gernika eta bere historiari lotua ez baldin badago. Ura izan baitzen, margolari ezaguna gertatuaren izugarrikeria salatzera eraman zuena. Horrein jakitun, Gernika eta Euskal Herria behin baino gehiagotan aldarrikatu izan du aipatutako margolana Madrilgo Reina Sofia Museoan egon ordez Gernika Lumon bertan egotea dela egokia. Behin baino gehiagotan eskaria luzatu arren, Madrilgo gobernu ezberdinek bereziki garraio eta mantentzea arrazoi teknikoak aipatuz, Gernika bere etxera ekartzera ukatu egin izan dira. Gaur egun, garraio eta mantenunako beharrezkoak diren baldintza guztiak betetzeko arazorik ez dute euskal instituzioen. Eta ez da sinesgarria egiten argudiategi hori mai gaineratzea. Beste behin ere, Madrilgo gobernuak dituen interes ekonomiko zein politikoak daude Gernika Euskal Herrira ez ekartzeko arrazoi nagusien artean. Sufrimendu guztien aitortza egingo duen memoria historiko bat eraikitzea ezinbestekoa den honetan, beste behin ere, margolan honek bombardaketa jasan behar izan zuen Gernika herrian kokatuta bere indarra eta salaketaren sakontasuna bidezkatu egiten duela aldarrikatu nahi. Eta ezinbestean, Gernika, Gernika aldarrikatu. Ondorioz, honako mozio hau aurkezten dugu Bakioko udal osoko batzarra, osoko udal batzarra. Udal honek Gernikako herriaren aurka 1927an egindako sarraskia oinarritutako Picassoren Gernika margolaren kokapenik egokiena Gernika Lumo dela adierazten du. Gertaera historikoa artelana eta herria bera uztartzea funtsezkoa dela adierazten du udal honek. Ondorioz, Gernika, Gernika Lumora ekartzeko eskaera formala luzatzen dio Espainiako gobernuari eta kultura ministeritzari. Udal honek Eusko Jaurlaritzari dei egiten dio Picassoren Gernikaren margolana Gernika Lumon kokatu ahal izateko beharrezkoa diren urrats instituzionalak eman ditza. Baita ere margolan hori Gernika Lumon kokatzeko beharrezkoa diren azpiegitura eta egokitzapen lanak laguntzeko ere. Udal honek bere egiten du Picasso margolanarekin mundu guztira zabaldu nahi izan zuen salaketa. Alegia, herrien zein giza eskubideen aurkako zapalketa, gerra eta genozidioaren salaketarik osenenarekin. Udal honek erabakienen berri emango die Eusko Jaurlaritza, Espainiako Gobernu eta Kultura Ministeritza. Azteko botoak, hau bat ez erabatzeka erosi. Europako Justizia Auzitegiak Mendebaldeko Saharari buruz emandako epaia betetzearen gaineko adierazpen instituzionala nahi. 2016ko abenduaren 21ean Europako Justizia Auzitegiak erabaki zuen esen Mendebaldeko Sahara ez dela Marokoko erresumako zati eta horrek esan nahi du Europar Batasunaren eta Marokoren arteko ezein merkataritza akordio ezin dela aplikatu Mendebaldeko Sahara. Eta ezin dela merkataritza jarduerarik ezarri, ez da Mendebaldeko Saharako baliabide naturala esportatu ere, Sahara herriaren onespenik gabe. Epai hori nahita ez, bete behar dute Europako eta Estatuko agintari. Horregaitik, beren bete beharra da hori errespetatzea eta gainera herritarrei ezagunartaraztea behar bezala aplikatzea dela.
Alaber, nazio batuen estatuko segurtasun kontseiluak 2016ko apirilean onetsitako 2285 ebazpenaren arabera irtenbide politiko bat lortzea eta Magrebeko estatuen arteko kooperazioa hobetzea lagungarri izango diren eskualdeko egonkortasunerako eta segurtasunerako dira. Aurretik egindako adierazpenetan gogoratu izan denez, Espainiak 1956ko otsailaren 26an alde egin zuen mendebaldeko Saharan lurren. Bukatu gabe utzirik deskolonizatzen prozesua. Nazio Batuen erakundearen esparruan abiarazita zegoen. Hortaz, Espainiako estatuak erantzukizun historiko, juridiko eta morala dauka Saharan herriarekiko. Horiek horrena, bakeko osoko bilkurak dei egiten du Europar Batasuneko Justizia Auzitegiaren 2016ko abenduaren 24eko epaia errespetatu eta betetzen. Zeinen arabera, Marokoren eta Europar Batasunaren arteko asoziazio eta liberalizazio akordioak ez diren mendebaldeko Saharako lurraldean aplikatzen. Adierazten du, kezkatuta dagoela Europako konpainiek mendebaldeko Saharako baliabide naturalak ustiatzen dituztelako. Zeren gai hori nazioarteko eta Europako zuzenbidearekin kontra esanean baita. Eta berriz ere gogora dakar legez kanpokoa dela Sahararen herriaren onespenik gabe mendebaldeko Sahararekin egindako merkataritza jarduera. Dei egiten die Europako, Espainiako eta Euskadiko konpainiei nazioarteko eta Europako zuzenbideari jarraikiz jarduteko. Mendebaldeko Sahararen Marokoa okupazioa iraunaraztea. Eta horko baliabide naturalen guztiak eta favoratu ditzaketen jarduerak itxiz, eta agintari guztia bultzatzen dituen indarrean dagoen legeria ezartza. Europar Batasuneko Justizia Auzitegiaren arestiko epaiari jarraitu. Bat egiten du Euskal Gizartearen elkartasun korrontearekin zein akurtea daramatzan exigitzen irtenbide politiko bat. Bidezkoa, iraunkorra eta aldebientzat onargarria. Autodeterminazio referendum baten bidez mendebaldeko Sahara Saharako gatazkari bukaera emango diona. Bueno, aldatzen zuzuak, hau batez. Hau batez hori zer posibila. Euskaraz eta bukaera. Bueno, nik eskaratan, aprobetsatu gureko neke, gogoratzeko apirilak 8an Baionan etaren armagabetzea dalaka deialdi zabala jaso dugula herritar guztiok bertan egotera eta parte hartzera aktiboki desarme herritar bat izateko pleno hau aprobetsatu gureko neke badan hori dei egiteko armagabetzea parte hartzera eta dei hori Euskal Herri osoan zabaltzen laguntza.